Bueno, itzuli da argia, eta lehenengo itzulia bukatu egin da. Komentator, bigarrena. Zoragarri, dana martxan da hola. Hatxe aurrengo bikotia, Luis Otamendi eta Estitxu Izagirre, eta ikusiko dugu ze pasatzen den. Ez dira behaile bakarrik hariko gaur konplantzaio hontan, izan musikari bat ekarri dugu behailek laguntzeko. Hemen da, Igor Gartzia, Albokako flauta juak. Bueno, gaia emateko ordu iritsi da. Enpresa bateko goi kargu baterako lehian zaudete bilok. Azken bi hautagaiak zeate, eta zue bion artean erabakiko da norentzako izango den postua. Aurrean daukazue enpresa horretako epaimaia. Egizue bakoitzak bere buruan salmenta, ezazue zein den zuen puntu fuertiak eta zuen indarguniak. Saldo zeuen burua. Enpresa bateko, lanpostu bateko, goi kargu bateko lehiaketan zaudete, eta zuen arte erabakiko da zein joango dan kargu horretara. Hemen, kanpaia hasiko da, jotzen, baina ez ditugu 3 minutu utzeko, musikak ere alaituko baitizkigu gure belarriak. 3, 2, 1. Ni langile jatorra naiz, ta gaina urtez jantzila. Ni langile ona naiz, ta urtez nago jantzila. Gauza honena hau daukat, kriston esperientzia. Naiz eta esperientzia, neurtu leiken urtetan. Naiz eta esperientzia, neurtu leiken urtetan. Presupuestoa joango da, honen antigua deretan. Naizta urte batzuk izan, nago horandik zanoan. Naiz da urte batzuk izan, nago horandik zanoan. Eta langile bezala, naiz ni todoterrenoa. Gazte jendea salgaude, merkatu hontako jaio. Gazte jendea salgaude, merkatu hontako jaio. Konsumitzen degulako, irabazi baino gehiago. Peontzan badakiteta, baita ere sekretaritzan. Peontzat badakiteta, baita ere sekretaritzan. Beraz hartu aurrerako, ni zalantzarik ez izan. Jefe ona izango danik, nik behintzat ez dut usteko. Jefe ona izango danik, nik behintzat ez dut usteko. Lan gehiegi eiten dezu besteri agintzeko. Lan asko egiten dut bai, neu nahi baino gehiago. Lan asko egiten dut bai, neu nahi baino gehiago.
eta gaztetxo haueri agindu beharra dago. Bajak eta opor kontuak ere pentsatu beharko, bajak eta opor kontuak ere pentsatu beharko, ta berdin bat daukat gaixotzen naizenerako. Beste gauza bat nagusi, zuk hartu zazu kontuan. Beste gauza bat nagusi, zuk hartu zazu kontuan. Hau 2 urtetatik behin jarriko da estaduan. Txinako estrategia ere ez alda hobeto, Txinako estrategia ere ez alda hobeto, nik umeak ezten ditut nei lanean laguntzeko. Ni langile ona naizta, hau da berriz oso txarra. Ni langile ona naizta, hau da berriz oso txarra. Beraz zalantzik ez izan, hartu ona eta zarra. Bada martxan jarriko dut, marketing agresiboa. Bada martxan jarriko dut, marketing agresiboa, ja hartzen nauzue edo beste batetara noa. Txalo bero bat! Eta hause duzue gaia, taberna batian sartu zate zue bilok, Arkaitz eta Manez, eta kanta hau entzutian, kontuatu zate, zuek eta zue bakarrik zeatela doinu hau dakiten bakarrak. Inoiz baino zaharrago sentitu zate. Aizu kolega maite begira, begira, aizu kolega maite begira, begira, ertzainak endoinua zabaltzen ari da begira, begira, eta gaztetxo hauek berriz gaur Shakira. Ertzainak delirium servizio kortatu. Ertzainak delirium servizio kortatu, eta estribilloa ez dute kantatu, kortatu ez dute kantatu, kamarada garaiak noladian aldatu. Aldatu da garaia, aldatu hizkuntza. Aldatu da garaia, aldatu hizkuntza. Gure zahartasunez beharko da bultza. Bai bultza aldatu hizkuntza. Beira ontxe sartu da Fermin Muguruza. Egia ezan orain sentitzen naiz zarra.
egia esan orain sentitzen naizarra, garagardo aldatu ez zaigun bakarra, zaharra ez zaigun bakarra, lehen bezain epela eta lehen bezain txarra. Musikan bezalaxe ez da gauz eskaxa, musikan bezalaxe ez da gauz eskaxa, modernitateraino behar gara pasa, gaur pasa ez da gauz eskaxa, edan beharko dugu biok txirriz klasa. Larregi ikusten dut hemen aldaketa, larregi ikusten dut hemen aldaketa, gari bera ere asko aldatu da eta, aldaketa aldatu da eta, lehen zen antitodota orain poeta. Orain hasi zaren ez garikoitz aipatzen, orain hasi zaren ez garikoitz aipatzen, lehentxeago ikusi dut hortxe pasatzen, pasatzen garikoitz aipatzen, zaharretxean dago musean jokatzen. Lehen denak kontrolak ta antitodoa, lehen denak kontrolak ta antitodoa, orain 16 lore da bere diskoa, antitodoa da bere diskoa, orain floristeri bat jartzera aldoa. Lehenago guztiak ginen hain makarrak, lehenago guztiak ginen hain makarrak, ertzainak talde hartan ez ziren hain txarrak guztiak makarrak, benetakoak dira gaur dauden bakarrak. Albotik joan dira horren beste lagun, albotik joan dira horren beste lagun, eta hitza bakarrik aipatzen da egun, ai lagun aipatzen da egun, non dago zirizpaken, non da parabelun. Katua bihurtu da lentzana lehoia, katua bihurtu da lentzana lehoia, eragutsi beharko daukagun sasoia, sasoia lentzana lehoia, benga dentza dezagun biok regetoia. Regetoia dantzatu ezkero akabo, regetoia dantzatu ezkero akabo, esperantza pixka bat dagolakoan nago, akabo dagolakoan nago, oraindik tabernetan zaldarik badago. Bueno, eta guazen aurrera Julio Soto eta Andoni Egaña. Beraiei laguntzen ariko dira Panchika Mozart eta Josefina Vivaldi. Zuek biok asko sinesten dezue maitasunean.
Juliok maitasun erromantikoan. Andonik maitasun praktikoan. Zue bilok asko siniste dezue maitasunean, Juliok erromantikotik eta Andonik praktikotik. Aurrea zuen maitasun historiak. Kantatu ezkero horrela, nolako doinu epela ez dakit baina iruditzen zait, zutaz gustatzen aizela. Zurik ez dezu agertzen, ez zaitut bate ulertzen, amodioa zer ote dugu, gero espaldin bada zertzen. Ni naiz amodioaren langa, oso goxoa karamba, baina zergatik nago mutilzar, hain romantiko izan da. Mutilzarrek beti lata, zer nolako serenata, mutilzar zaude hain xuxen ere, erromantikoa zerata. Ja dauzkat 40 urte, baina ez zazula uste, esan egia noizbait larrosik oparitu aldizute. Bai ez diot dudik gabe, egin naiz opari jabe, baina berriak beti zetozen, zaharrak basuran daude. Ezkerrean dugu zita, nago pentsatzen hasita, askoz morbo gehiago daukazula, peluka hori bat jantzita. Garbi esango detara, nik maite zaitut jada eta peluka jantzi behar dut, zure gustoko baldin bada. Bete du nere ustea, ez dut aldarte tristea, ni ere naiz gutxio eta jantzi behar dut bestea. Horrek bueltarikan ezun, nik ezin dizut erantzun, gomak belarritik bera dauzkat, ezin izun ezer entzun. Behartzen nuke jakin, hornitzeak plastikoakin, bada ez bada kontu zibili,
puruaren suarekin. Asianago baretzen, 50 hurbiltzen, berotu asko egiten denik, baina ez dut ezer erretzen. Hain jatorra, hain liraina, hain polita, hain bikaina, gizon perfektua zara eta te amo, I love you, egaina. Pianoan suspensea, 3 eskuren trantzea, aizu Julio onena begu, 4 eskutara jotzea, 4 eskutara jotzea. Datorrela Mantxi! Txalo bero bat! Mantxi eta gauko soinuan, klaro. Eta bertzotan berriz, Aitor Urbieta eta Arrate Hilaro, txalo bero bat hauentzat ere. Gaia jarri, Mantxik buelta bat ingo doinu bat entzuteko. Eta ondoren bertsolaiek, ikusi ezatela nola bukatu, noiz bukatu, hori ere abliadien parte izango baita, eta gaia hause da. Aitor eta Arrate 20 urteren jiran zabiltzaten bi gazte zeate zue bilok, Aitorrek haurtzaroaren nostalgia biharra sentitzen du. Arrate berriz desiatzen dago, pertsona heldu gisa trata dezaten. Mantxiren haurtzarekin, Aitor haurtzareren nostalgia sentitzen duna, eta Arrate berriz heldu gisa trata dezaten desiatzen dauna, Mantxi hasita, bi bertsolariak, aurre! Mendian jolasean, parkean ta ez dakit nun, une zoriontsuenak orduan bizi genitun. Esan didaten ezka, zaude horren, gaur zaude horren zuri, jakin dezatelani, enagoela urduri. Kromo eta txamponak, besarkadaren truke, gaur egungo helduek
kezka besterik ez dute. Umen garai hori, zen honena zuretzat, berriz izan nahi duzu, olako gauza txiki bat. Zinenean, zenbat grazi, zenbat zu, eldu bihurtuzkero, guztia galduko duzu. Ta hori da hobea, zuk ulertu ordea, jakin nahi nuke zer den, olentzeroren erea. Enkarguak talanak, zenbat kezkatakate, nahi honun beti parrez ibilio izen arraten. Nagusi eta barrez, izan gaitezke lagun, egaina joan da eta aprobetxatu dezagun. Gazteak ginenean, beti andoni aibala, guk nahiago genduen andoni txapeldun zala. Eskolartekoetan, egon gara askotan, eta gaur hemen gaude, nagusiekin bertzotan. Eldu edota ume, gaurko errematea, behintzat onena degu lagun onak izatea. Denbora joan zaigu, ta goazen jezartzera, nekatzen ezin naizta, nagusienen antzera. Eskerrik asko Mantxi! Eta azkenengo bikotaren etorriko zaigu, Ignacio Tolosa! Eta bere trompeta noski. Hauentzat bi bertsolari, Igor Elorza eta Maialen Lujanbio! Trompeta jolia egan etorri zaigu.
Ia! Igor eta Maialen lagunak zarete. Ez dago, esan berrik. Azpelik egiten beraiek. Orain gutxi, Igor aita izan da. Gaur kafe bat hartzeko gatu dira, eta Igor dagoeneko 2 ordu dijoa bere aurraz dizketan. Aspaldiko laguna dira, Igor aita izan berri da. Eta kafe bat hartzeko gatu dira, eta Igor da bere umian kontuak kontatu 2 orduz. Azta itezte egan. Lendena zen literatura, bersoa novela. Lendena zen literatura, bersoa novela. Ta orain papilla kaka pardela. Ta orain papilla kaka pardela. Onartzen dut fikzioa, gauza ederra dala. Onartzen dut fikzioa, gauza ederra dala. Baina flipantea, bizitza erreala. Baina flipantea, bizitza erreala. Bola, volando voy. Lehen intelektuala santa guain opusiano trazak. Lehen intelektuala santa guain opusiano trazak. Bakarrik falta zaizkizu pintzazko galtzak. Bakarrik falta zaizkizu pintzazko galtzak. Baina Maialenena ere ez alda eaga. Baina Maialenena ere ez alda eaga. Lehen sentimentala zen, ta orain bulgarra. Lehen sentimentala zen, ta orain bulgarra. Igor olako traiziorik nork uste gaur daño. Igor olako traizioik nork uste gaur daño. Nahiago aita guai izan finalista baino. Nahiago aita guai izan finalista baino. Maialen parka oraindik zu xumea zara. Maialen barka oraindik zu xumea zara. Ume baten ondoan finala txorra da. Ume baten ondoan finala txorra da. Beraz aitai ejemplara, omen zaitu guzu. Beraz aita ejemplara, omen zaitu guzu. Zure umetxoari zer kantatzen diozu. Zure umetxoari zer kantatzen diozu. Esaten diot oraindik txikitxoa dala. Esaten diot oraindik txikitxoa dala. Baina hasiko dela Maialen bezala. Baina hasiko dela Maialen bezala.
Minuto erdi bat pasada tatita batetan, minuto erdi bat pasada tatita batetan, ni ere jararazi nau aurrazizketan, ni ere jararazi nau aurrazizketan. Disimulatzen itxura ederrak dituzu, disimulatzen itxura ederrak dituzu, baina igarri egiten da, ama izan nahi duzu, baina igarri egiten da, ama izan nahi duzu. Igual nahiko nuke ama izan, ta hortxo bat maita. Igual nahiko nuke ama izan, ta hortxo bat maita. Bai bilatuko banunik olako aita, bai bilatuko banunik olako aita. Aitortu behar nizuke, ama bat badut nik, aitortu beharko nizuke, ama bat badut nik, bizitza luzea data, posible da oraindik, bizitza luzea data, posible da oraindik. Enamoratzen bainauzu zure izen liluraz, enamoratzen bainauzu zure izen liluraz, mintza gaitezen literaturaz, mintza gaitezen literaturaz. Azkenerako berotzen gabiltzarra noa, azkenerako berotzen gabiltzarra noa, volando nen torrenta, volando doa, volando nen torrenta, volando doa.